Twitter bidez iragarri du Ezker Abertzaleak datorren otsailaren 20an presoak etxeratzearen aldeko mobilizazio handi baten berri, espetxe guztietara martxak egingo dituzte egun horretan. Bihar eguerdian agerraldia egingo du Sortuk abian prozesuaren lehen faseari buruzko balantzea egiteko, eta bertan emango dute mobilizazioaren inguruko azalpen gehiago. Bukatzeko, hoy solamente agradeceros a todos los que acudisteis a la llamada para subir al tablao la víspera de Donostia Eguna. Nuestra intención es no tener que volver a hacerlo, no tener que subir a ese tablao ese día, en ese momento. Bueno, seguiremos trabajando en ese sentido y todos estaremos juntos en ese camino. Eskerrik asko denari. Mila esker, karretaratzera etorri zareten guztioi, Euskal Preso, Ieslari, Errefusiatu eta Deportatuak, etxera. Mila esker.